Bueno, 26 urte diatxigu ba, taldean hasi gindanetik, eta, bueno, 26 urte hoitan, ba, egia esateko, bai pertsonalki eta bai talde moduan, ba, gauza asko gertatu dira, momentu guztiak oso diferentik izaten dira. Lehenbizko diskoko egoera eta guaiko egoeria pues, era diferentia dira. Gindiatzien 8 urte kantu berrikin diskoikin be. Eta 2013an bai eta ginduela olako rekopilatorio antzeko bat, eta fanzain urtien bukaeran eta ginduen 25 urte urren azala eta kontzertu berezi batzukin gindu zen, eta ginduen zuzeneko bat. Ba, bea kantu kantaita berriekin inbe, gindiatzien 8 urte. Hasierrek bazukatzien buruen, guaidala lau urteia, neko melodiak, neko inik eta hori, bihaz ginduen arrapatzen nola momentua, ba, nola baite, melodia guzti horiek hartu, eta ondo prepatu, kantaita ondo estrukturatu, letra guztia despeitu, eta bar. Eta nik uste, fanzan urteko urte oso polita izan zen, lan asko inginduen, 25 urte horren aurkezten da hori, nahiko dinamika lan polita hartu agindukan, da, ba, pentsatu ginduen segitzea izango litzakela hobena, eta ikus ginduen, ba, bueno, momentu polita izan zitekelare, ba, disko bat diteko, eta lan hortan sartu eta gindenez, ba, ba, iritsiga bukatze arte. Egia esan, jota zailo da, ze, bueno, ba, bakoitzak badukagu gure bizia, gure familiek, eta gauza guzti horiek dana ondo uztartzia eta ondo elkartzia ez da batera erraza. Bea, bueno, iritsi da, ailatu da, diskoa kaleratu du, eta diguzaten baitzakin pozik gela. Oso, ba, oso gozategi da, diguzaten jendeak gaitzen denien ez dela sorpresa haundik hartuko, ez? Kantaitak, ba, letra aldetik, ba, nahiko gauza da franko esaten dute eta esaten duei, eta hortaz aparte, ba, nik uste dute melodia nahiko erra sartzen diana diala, letra jorratzeko moduare, mezua da nahiko esango nuke musti itengala dezente, gio aparte ba, badukela piperroi o Asierre bere grazi hori badauka baduka letrak iteko garaien eta nik bestatik ikusten dialak kanta iteiten. Dana nik esanko, ze leheno komentatu duten bezala melodia gehienak Asierrek nahiko hini izazkan. Bia, karo, disko bat iten dezunien ez da bakarrik melodia, inmerezu melodia eta kanta iteiteko ba, nola baitere hori produzio lan bat berdago, ez da. Eta hori iteko lan frankoin berda, eta hori lan hori iteko ba egindukala dinamika politartuik fanzan urtetik. Eta hori da latada, despeitu du diskoa. Guk behintzat bai, ze hori 8 urte egin jatzien kantaita berriekin be, eta nola baitere ba, kontzertu, urtio kontzertu egiten du, eta nahiz eta 100 gora kantu ibili, ba, gehienetan edo kontzertu gehienetan jotzen du ba, jendik eskatzen duenak, ez? Eta nola baite gogoa sartzen zaizu ba, gauza berriek kantatzeko eta bari. Eta gauza berriek esateko ere bai, ze gizartea pues, evoluzio bat iendua eta ikusten duzu gauza asko eta hainbat gauza aldarrikatzeko gogoa sartzen zaizu, ez ba? Naiz eta bueno, batzutan ematen du evoluzio handirik ez dela egon gure gizarte honetan, bea ze hori dela 23 urte indako kantak ba, oso eguneratuta da ez. Ba, nik uste dut gurea dela. Beti komentatzen du ez gala hau sartzen, beste, kontrolatzen ez ditugun territoriotan sartzen. Eta orduan, uko egiten dugun musika, oso musika sensibilua da. Eta, karo, sensibilua da, baina nola baitere modu intenso batien kantatu behar dituzu, jo behar dituzu eta nik uste horrek ematen diola berezitasuna eta taldearen nortasuna ikusten dela kantu egin interpretatzeko garaian kantu sensibilak direlako. Nikola definituko dituzke. Kantu sensibilue dia, osea, musikalki ez dia beste munduko gauzaik, baina horrela sentitzen ditugulako egiten ditugu eta zalantzipe bai, nik uste oso gugala.
disko hau iten joan gan momentu askotan disfrutatu du asko. Eta esaten genuen askotan, jo, hau da gozamena, eta da hitz bat askotan atadana, ez? Jo, ze gozamena, ze gustora. Gurekin disko guzti hauetan ibili dan pertsona bat, elkarreko Angel Valdesek ere, hola bat duen baiteko ohitura ba, kubako azentuekin egin bat gauza esateko, ez? Eta beti izaten zuen, tremenda gozadera, da? Hori ba, gozamena, gustora, gozadera, hasier gozategi dala, ni goikoetxea naizela. Eta gero hasierrek esaten da askotan, neko jele pollas garelare bai. Osan gine, ba, je puntua da, jarriko diogun titula. Eta, era, ba, nik uste kuriosoa dala, eta gauza guzti horiek zehatzen duela, ez? Azkenean, gozategi izenare, bera, ba, gozatzeko tokia izango litzake, eta nik uste dute horren inguruan dailela idea, ez? Jaizen zaigu dala musika sensible bat jarri eta bueno, ba, jende asko behintzat berehala gozatu dezakela musika horrekin. Hau izango litzake bederatzigarrena kontatzen bali madu fanzan urtien atagin duela zuzeneko disko hori. Eta ezberdintasuna, nik uste dute ezberdintasuna handienak diala ba, bakoitzaren desarrollo personala, nola atatzen dan, ez? Bai kantatzeko eran, bai melodiak iteko garaien, da bar, ez? Saiatu gara beti ere oso barrutik iten, orduan, diferentzia handiena da, ba, bakoitzaren desarrollo pertsonalaren diferentzia hori, ez? Hogeita bost, hogeita sei urte hauetan, ba, bakoitza nola fandan aldatzen, ba, tokatu zezkion gauzan gatik, eta baita ere ba, nola fandan aldatzen gure arteko harremanare bai, ez? Eta nik uste diferentziarik handiena hori izango litzakela, ze berez bai diskurtsoa uste dut ez dela gehiegi aldatu, eta musika sentitzeko moduare ez da asko aldatu. Nik hori izango nuke dela diferentziarik handiena. Bakoitzarek izan duen bai desarrollo pertsonala, eta gero hori nola partekatu dugun gure artean. Nola orkesten dan? Ba, bueno, ja itxita dauzkagu aurtengo udako 30 kontzertu eta neko toki politak dira, ez? Ez gara rock talde bat, ez gara modako talde bat, eta orduan gure musika oso musika herrikoia da, orduan mugitzen garen eszenatokiak ez dira, esango nuke, edo rock aldeko eszenario hoiek, ez da ba, festetako berbena talde bat ere ez ginako izango, ba, gure kontzertuak ordu terdi, ordu 45 minutuko iraupena du gailako. Orduan hor, egia esan, da zirkuito bat diferentea da, eta oso konstienteaga bai herriako baita auzuek eta gure kontzertu antolatzen dainen ba, zailtasun handia dauzkate ba, nola baitere kontzertu hori antolatzeko. Zirkuito esan nahi dute oso estrukturatuta dauden zirkuito horien kanpo gaudelako. Eta orduan ikusten du bai, antolatzaileek ba, esfortzu handia egiten dutela gure kontzertuak eta antolatzeko. Eta hori kontutan hartuta, 30 saio izatea bakarrik udan, ba, nik uste dut oso gauza polita dela, eta jendeak badukala taldea zuzenean ikusteko gogoa, ez? Zalantzi gabe. Eta gainera urte guzti horietan kontuatu ga, nolabait ere plazan egiten dugun lana oso lan importantea dela herrian dako, ez? Azkenien ikusten da gaurko gizartien ba, diskurso politikoa eta baita gizartean orokorrean oso edatuta don diskursoa da nola baitere estrukturatuta dago batek besteari kulpa botatze horrena, ez? Politikan oso ageria da, batek daukan diskurso bakarra da besteari zerbaitetan kulpa botatzea. Hori ikusten dugu gizartean oso edatuta dagoela, ez, harremanetan. Eta pentsatzen dugu plazan nola baitere beste diskurso mota bat eman daitekela, ez? Eta plazan herria sentitu daitekela elkartuik hainbat momentutan.
hori da gainea ba, euskal kulturak, euskal festan adierazten duena bere, pues ez dakit, beti. Gu euskaldunok beti izaten dugu kontzertutan, ez? Gu euskaldunok gaiga kalejira batien eskutik hartu berdin da nordon eskubita, nordon ezkerreta, ze pentsatzeko modua duen, ze kolore daukan, ze edade daukan, baina gaiga denok elkarrekin dantzatzeko, eskutik hartu da dantzatzeko, ez? Eta nik uste dut hor bai ikusten dugula nola baite funtzio sozial poliz bat egin daitekela. Eta hori sortzen dala plazan. Eta horregatik gu hor sentitzen gara oso bizik eta nola baitere egiten duzun lan horrek badukala erantzun bat eta badaukala funtzio polit bat. Eta zalantzik gabe gu gustora hor sentitzen gara, estudian baina asko zere gustore hori. Bai, nik uste dute inkonstienteki kantabita bat itena izanien, oso modu inkonstientean pentsatzen ari zara gero jendeak nola dantzatuko den, o nola kantatuko den, o barringo den, o esteninko, o oinarrinko den, o esteninko, ez da. Nik uste dut, beti badola hori, kantita guztien atzetik, modu inkonstientean baldin bada ere, beti eramaten duzu toki hortara. Bueno, zerbait hola kaleratzen duzunean, lehenbizko momentuen, iteko garaien, saiatzen za, ba, zu izan behar da lan bat betetzen zaituna. Eta hori pasatuta gio, ba, esan dezu, joia, hainbeste bete nauena, jendea betetzen duen, eza? Eta pixka bat hori izango litzake hemendik aurrera, pues bueno. Baina egia esan urte asko datzigu eta gauza asko tokatu izan zaizkigu, eta ez da ere hola urduri jartzen gaituen zerbait, ez? Ba, iristen bada primeran, iruditzen zaigulako mezua polita dela, eta ez bada iristen ez da ezer gertatuko.